Kopa, hau, lasterketaren irabazlearentzako izango da. Eta noiz hasiko da lasterketa? Orain! Nik irabaziko dut. Gara. Hor, etxe bat dago. Utxik dagoela diru. Sartuko gara. Bai. Jan egingo zaitu! Ez, mesedez. Dira zerrin badu. Bai, guazen azkar. Bai, guazen! Harrapatuko zaituzte! Nireak zarete! Jan egingo zaituzte! Ez! Utz gaitazten bakean! Zongina gaiztoa! Koska egingo lizuz! Ez! Bai! Ala, basola gustatu gara. Zuekin bizi naiteke mesedez? Noski, ze ongi! Beno karteak lotu dugu eska zabratzean. Kopa denok merezi dugu. Bai! You're welcome.